Gaurkoan txalakari Joseba Irazoki. Nere musika, ba, bueno, zaila uste dut dutelako aldea hitz ezberdinak ditudala, ez? Ba, musika hitz ezberdina ditzen dut, orduan gero musika hitz ezberdina egiten dut. Orokorrean ezaugarria zein den, ba, nahiko askea dela nere musika, ez? Horrela zehaztu, ezin dut zehaztu egiten dutelako roka, folka, akustikoa, elektrikoa, orduan pixka denetarik egiten dut. Baina orokorrean errango nuke igual ba, nahiko askea dela egiten dutena, ez? Orduan ezaugarri bezala agian hori. Bueno, txiki-txikitan beti erraten dut, horretzen naizela gurasoen kotxean, borla, mexikanen zinta bat geneukala, ba, Pedrito Fernandezen zinta bat, eta nik uste hori izan zela nire lehenengo engantxe potentia zinta horrekin, ez? Eta gero oroitzapenak, ba, nire arrebakin ba, itoitz jartzea, eta gero ja adolesentzian ja nik bilatuta ba, kortatu, barrikada, eta bueno, ba, pixka bat, mengo musika, ez? Euskal Herriko musika. Bueno, agian batzuek iso, Euriari dun diskan lehenengoa izan zen, lehenengo kanta, eta ez dakit denboran, pasadera igual lau urte, baina denboran oraindik jotzen jarraitzen dut kanta hori, eta nahiko ongi mantendu da nere repertorioan edo. Oroitzapen ahitza hitzona eta oraindik erranden dizut goainikan ba oi hartzunak etortzen zaizkidala, ez? Ba, adibidez galdera hau eta baina tarteka joaten naiz edozein herrira, ba kontzertu horretan ba Euskal Herriko jende pila bat guztita, osea, leku guztitako jendea zegolako eta ba sensazioak ba agitzonak eta burutan dut perfectamente egun hori, ez? Gainera goizean joan nintzen, ba, agian beraiekin kantu bat igual jo al izango nukerako, do kolaborazio bat igual egon nintzelako, baina bo, zeuden topera, estenatokia prestatzen, ba, nola bi estenatoki zituzten eta flipatu nun horrelako Euskal Herriko talde batek ze muntaia prestatuzun egun horretarako, ez? Nere publikoa, ba, denetarik, baina ezakit hitza hori gustatuko zaien, ezakit beraiei edo besteei, baina ezakit erramar nuen intelektual samarra, ezakit pixkat horrela gelditzen den, baina, jode, bueno, ba, hori pentsatu dut, eta bai, ezakit azkenean melomano samarrak edo bederen musika ez sobera ohikoena gustatzen zaiena, eta hori izan du da, eta publiko gutxi izan dut, ezakit intelektual gutxi da ben edo. Ba, zergatik jarraitzen un horretan? Ba, oso erreza nire pasioa delako, eta lanbide bezala, ba, oraingoz posible dutelako. Ezingo dutenean, ba, egingo dut hau, eta beste zerbait. Baina, nire bizimodua, nire pasioa, nire obsesioa, dena da, musika, eta, bueno, ba, ezin dut bertzerik egin. Zer somatzen duzu faltan zure inguruan ba zuk egiten duzuna ba ongi edatzeko edo lantzeko?